Batzuk trebetasun handiagoarekin, besteak gehiago kostata, baina guztiok mugitu ditugu gure gorputzeko atalak musikaren erritmoetara. Gorputz higidurak kateatuen segida doinu baten erritmoari jarraituz eta eredu batzuen arabera eginda, horixe da hiztegian begiratuta dantzaren definizio bezala topatuko duguna. Dantzan egitea berriz, musikak markatutako erritmoari jarraituta gorputza mugitzea da. Herrialde guztiek mugitzen dituzte euren gorputzak musikak markatutako erritmoetara, eta gainera herrialde guztiek euren berezko dantzak dituzte. Euskal Herrian euskal dantzak ditugu, Katalunialdean berriz sardana, Sevillanak dantzatzen dituzte, eta gugandik urrunago Hego Ameriketako herrialdetan samba, batxata eta bestelako dantzen erritmo peroetara dantzatzen dute. 1982an izendatu zuen UNESCOk apirilaren 29 dantzaren nazioarteko eguna, Jean-Jacques Nobert dantzari frantziar iraultzailearen omenez. Geroztik urtero ospatu izan dugu egun markatu horretan dantzaren eguna. Euskal Herriko dantza profesionalaren elkarteak 2. urtez ospatu du Bilbon dantzaren egun garrantzitsua, eta aurten ere eurekin egoteko aukera izan dugu. Adek aurtengoan eguna ospatzen duen 2. urtea da, izatez adek elkartea badaramatza orain 5 urte lanean, eta aurtengoan aurkeztuko duena da tailer edo klase hola askar espres modukoak. Publiko edo pasatzen diren pertsona guztioi zuzendutako 3 klase aurkeztuko ditu. 3 klase eta zer da bertan ururitzen den jendeak ikasi ahal izango duena? Zer motatako dantzak edo ikasiko ditu? Uste dut Naiarak erakutsiko duela horrelako funky horrelako estiloa erakatziko du hainbat klase. Nacho Monterok erakutsiko du dantza garaikide, flying low, lurrera bota, igo eta horrelako materiala, eta gero Helenak erakutsiko du estiloen nazketa bat, berak egiten du dantza garaikidea, zein Madonna, zein Amerikatik datorren beste estilo arraru horri, gauza asko nahazten ditu. Aipatu duzu, aurtengoa 2. urtea dela dantzaren nazioarteko egun hau ospatzen dozuela, eta berritasunak gainera, ez? Aurreko urtean beste zeozer antolatu zenuten. Bai, iazkoan aurkezten genuen horrelako kubo kutza batean, Gardena zen kutza batean, bakoitzak hainbat koreografo pasatzen ziren, nolabako maratoi bat zela, eta hainbat koreografo pasatzen ziren bere lana aurkezten, zen gehiago aurkezpen bat, eta aurtengoan nahi izan dugu publikoa erakarri nolabait interaktiboagoa, publikoak ere parte hartzea bertan bere gorputza mugitzen. Dantza protagonista dugun egun honetan, ohitura da dantzaren munduko pertsonaia ospetsu eta ezagun batek mezu bat idaztea. Mundu zabalera zabalduko den mezua. Aurten, Julio Boca, Argentinako dantzariari egokitu zaio lan hori, eta horrela definitu du berak dantza. Dantza, disiplina da, lana da, irakaskuntza da, komunikazioa da. Dantzarekin hitzak aurrezten ditugu. Akaso beste pertsona batzuk ulertuko ez zituzten hitzak, eta bestalde guztiontzat ezagun gertatzen zaigun hizkuntza ezartzen dugu. Plazerra ematen digu, aske egiten gaitu, eta gizon emakumeok txoriek bezala egan egiteko dugun ezintasunaren aurrean kontsolatzen gaitu, pixkat gehiago zerura, sakratura eta infinitora hurbilduz. Arte zerutiarra da, desberdina aldi bakoitzean, eta maitasuna egitera horren beste hurbiltzen da, emanaldia bukatzean bihotza taupadaka uzten digula hurrengo aldiaren zain ilusioz.
Hemen ari gara zuta biok aipatzen denbora guztian bigarren urtea dela zuek dantzaren nazioarteko egun hau ospatzen dozuela, baina nortzuk sari ez zuek? Nortzuk osatzen dozue ADE eta zer da bertan egiten dozuen lana? ADE da Euskal Herriko dantza profesionalen elkartea da, eta 2000 eurotik da ari garela lanean, aurretik ere beste historio bat du, baina eta gure helburuak bat irakurriko ditut, ze aurtengoan hau izatez hau atera dugu jendeak gu ezagutzearren, eta lirateke alde batetik dantzaren arloan profesionaltasuna indartzea eta elkarteko kideen garapel profesionalen alde egitea. Beste litzateke ere baita sektore barruan kohesioa egituratzea eta komunikazioa garatzea. Baita dantza arloko profesionalen ordezkariak izatea erakunde publiko zein pribatuekin hitz egin beharko denean horien politika kulturaletan eskura sartzeko. Hori da helburu garrantzitsua, ari garela lan egiten. Beraz, Euskal Herriko dantza panorama oso ondo ezagutzen duen elkartea da, ez? Hori da, bai, izatez gure lana hori da, sektore guzti horren ordezkari giza aritzea edo bilakatzea, bai. Eta zer nolakoa da Euskal Herriko dantza, panorama hori? Panorama hori marraroa badirudi ere gaztea da, oso momentu profesionaltasunean diodanean eko gaztea da, baina horren aldaketa gazteak dakarren gauza on guztiekin, hazteko aukerarekin ari gera, ez? Eta orduan ikuste dut momentu horretan gaudela, profesionalen arteko oso relazio ona eta heldua dago, eta orduan garatzeko momentu ona da, nahiz eta oraindik ere gaztea izan. Euskal Herrian baditugu dantzari onak? Euskal Herrian oso gauza interesanteak egiten ari dira, bai Euskal Herrian bertan gaudenok, bai Euskal Herritik kanpo bizi diren horietan ere oso gauza interesanteak egiten ari dira, bai. Zer behar du dantzari on batek? Borondatea handia behar du, dantzari profesionala izateak ez da lan erreza, ez da lan egonkorra ez da ere, eta orduan batik bat borondate handia behar du baita ere koherentzia handia egiten duen lanarekin, eta nik hori izango dute borondatea eta koherentzia. Beraz, zure ustez dantzaria jaio egiten da edo egin egiten da? Dantzaria egin egiten da. Hainbat gauza, baiteke izan behar du baita erolako gustoko batzuk, eta gauza horiek segurazki jaiotzetik datozen, baina egin egiten da. Kuriositateaz eta egin egiten da. Posible da Euskal Herrian esan duzu dantzari onak badaudela, baina posible da dantzaz bizitzea? Osa, dantzari izateaz bizitzea? Ari da posible izaten, Euskal Herrian bertan bizitzen diozu. Ari da posible izaten, egia da, nolabait publikoak imagina dezakeen bakarrik dantza egitea, publikoan aurkeztea horretaz bakarrik bizitzea oso zaila da oraindik, baina badira eta ADEk horretan ari da lan handia egiten dantzaren ingurunean, dantza ingurune bat, eta zuekin dezakezu maizua edo andereñoa izan, zein hausnarketa, investigadorea izan, zein produktorea ero orduan, ari da bilakatzen horrelako profesionaltasun giro bat, zein segurazki ez duzu gauza bakar bat egiten, anitz gauza egin behar dituzu aldi berean, baina hori posible da, izatez ni horretaz bizi naiz aspaldi. Orain kaldera filosofiko bat, denbora guztian ari gara bai dantzan inguruko eguna dela, dantza nazioarteko eguna, zer da dantza? Zer da dantzari bat entzat dantza? Zer da niretzat dantza? Dantza da gorputzarekin adierazten dituzu adieraztea, gorputzaren bitartez adieraztea, eta gorputza diodanean diot baita ere, nik ez dutu sinisten, hau da nire opinio, nire gauza oso pertsonala, eta gorputza diodanean diot baita ere pentsamendua gorputzarekin bat dijoan nire ustez, eta orduan, gorputz hori den, fizikoki den lenguaia erabiltzen duzula zure pentsakera adierazteko, pentsatzeko modu bat da, dantza. Euskal Herria eta Bilbo dantzan egiten duen herria da? Bai. Buruarekin. Gehiago dantzatu beharko genuke, hori bai ez dio. Nik uste dut Euskal Herrian gehiago dantzatu beharko genukela. Gehiago dantzatu beharko genuke. Horixe da Euskal Herriko dantza profesionalen elkarteak utzi digun mezua. Agian,
abestu eta dantzatzen duen herria ez delako inoiz hilko.